Zientzia puntu puntuan. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren divulgazio zientifikoko podcasta. Emaiozu jaten adimenari. Esneak arazoak sortzen aldizkizu. Esnearekiko intolerantziaren bat alduzu. Europarren 30% antzera orduan. Gaur, esne berezi baten inguruan mintzatuko gara. Ez da berria, betikoa esango genuke. Ez da artifiziala, guztiz naturala, egiazko esnea. Eta dirudienez, digeritzeko errazagoa omen. Abiesnea du izena, azken esne belaunaldiaren isla. Kaseina proteinari intolerantzia diotenentzako aproposa izan litekeena. Arazori gabe gehitu dezaiokegu goizeko 9 hartzen dugun bigarren kafe horri. Nafarroko Unibertsitate Publikoko ISFUD ikerketa institutuako ikertzaileek esne hori ematen duen behi taldea eratu du. Gaur, ikerketa horren emaitzak ezagutuko ditugu. Zientzia puntu puntuan, 15. atalean. Jose Mendizabal naiz, albaitaria naiz, eta ingenieritza eskolan irakasle, ikertzaile bezala ISPUD institutuan nago. Eta ikerketa gaiak batez ere orain esnearen kalitatea eta baita haragiaren kalitatea ere. Olaia Urrutia naiz, eta Joseanen antzera nekazaritza ingenieritza eskolan irakasten dut, ekoizpena eta bioteknologiaren inguruko gaiak. Eta ikerketa aldetik ISFUD institutuan nago, eta ikerketa ere haragiaren kalitate eta esnearen kalitatean, eta gehien bat biologia molekular arlotik begiratuta. Gero eta jende gehiagok arazoak ditu esnea digeritzeko. Ziur inguruan baduzula baten bat. Zer hori, agian, ez dira edo etzara laktosari intolerantea, baina hala eta guztiz ere ez dizu on egiten. Sarri agertzen da beste intolerantzia bat, kaseina digeritzeko zailtasunak. Esneak zenbait intolerantzi sortzen ditu zenbait pertsonetan. Ezagunena da laktosari dioen jendea, baino baita ere badago pertsona kopuru bat kaseina, proteina bati intolerantzia duena. Orduan, honen arabera saiatu gara proiektu honetan lortzen esne berezitasun batekin pertsona horientzako intolerantzia sortu ez da. Olaia, eta lortu duzue? Bai, lortu dugu. Proiektu honen barruan helburuetako bat zen Esat Etxeberri ikuiluarekin batera esne mota hau ekoizten duen animali talde bat hautatzea eta lortu dugu. Proiektu honek 2 urteko iraupena izan du eta lortu dugu abenduan genituen behi kopuru bat esne mota hau ematen duena. Ekoizleak, albaitariak eta Nafarroko Unibertsitate Publikoko nekazaritza eskolako ikertzaileak elkarlanean aritu dira 2 urtez abiesnea proiektuan. Emaitza eskuartean dute. Alde batetik Unibertsitate Publikoa, gero esan dugun bezala Esat Etxeberri txalde hau behiek dituena, eta baita ere beste enpresa bat albaikide izenekoa, albaitariak dira, hauek Irurtzunen daude, eta beraiek ere landu dute batez ere ernalketako zenbait teknika lortzeko azkenen helburu hau. Proiektu hau sortu zen, orain dela urte batzuk, banamatzagu lanean Gipuzkoako Frisoi elkartearekin. Elkarte honek animali gazteen genotipazioko proiektu bat darama, orain dela urte batzuk, eta genotipazio honek, edo animalien genotipazioko emaitzetatik lortu dezakegu ere esnearen proteinan inguruko informazioa, hau da, animalien genotipoa esnearen proteinen gainean. Beste modu batera esan da, esnearen proteinak behiaren genetikaren araberakoak dira. Esnearen proteinaren ekoizpena genetikoki determinatuta dago, eta animaliak genetikoki ekoiztu dezake proteina mota bat edo bestea. Beraz, genotipazio teknika berrien bidez,
jakin dezakegu ze proteina mota ekoiztu dezakeen animali batek. Hau da, berez ez gara esne berri batez ari. Behien hautespen natural baten bidez lortzen da, ezer gehitu edo kendu gabe, eta bitarteko teknologikorik gabe. Ez du A1 kaseina, A2 kaseina baizik, A2 proteina besterik ez du. Orain gertatzen dena da guk edaten dugun esne horretan banaztuta daude bi beta-kaseina mota horiek, bi mota horiek. Eta orduan zenbait jendei, ez denai, ez persona guztiei, baina persona batzuei A1 deitzen dugun beta-kaseina mota horrek sortzen dio intolerantzi hori. Orduan, egiten duguna da, ez da esne mota berri bat, baizik eta esne horrek bakarri izan dedila beta-kaseina A2 hau, eta horrela intolerantzik ez sortzeko pertsona horietan. Baino da esnea beti edaten dugun esnea bezalakoa, gusto, usaina, kolorea berdinak dira, baino badu propietate hori intolerantzik ez sortzeko persona multzo batean. Olaia, ikerketen arabera kaseina mota batek ematen du intolerantzia ez denak. A1. Hori da, beta-kaseinak baditu forma edo variante desberdin asko, baina nagusienak A1 eta A2 dira. Eta zenbait ikerkuntzak azaltzen duten eran, A1 formako proteinak bere estruktura proteikoagatik lixeritzerako orduan beta-kasomorfina edo opioide bat liberatzen du eta hori litzateke intolerantzien atzean egon daitekeen molekula hori. Eta nola lortzen da hori? Bada, ikerketa proiektu honen barruan, A2 izeneko esne mota jakin bat ekoizteko behi talde bat eratu dute. Betiko behiak dira, esne behiak, arruntak, frisoi arrazakoak. Guk egin duguna da hautaketa genetikoaren bidez, genetikoki A2 esne mota ekoizten duten animaliak bakarra hautatu. Hau da, beta-kaseinarentzat A2 genotipoa duten animaliak. Eta beraz, esne mota hori bakarrik ekoiztuko dute. A2 proteina duten esne mota. Kanpoti ez da ikusten, kasu honetan behiak berdinak diratenak, ez dago kolorean eta diferentzirik ez dago kanpotik, baina barruan gen horietan hor dago diferentzi. Eta orduan behi horiek ematen dute bakarrik beta-kaseina A2 motatakoa. Orduan ez da behi klase bat, ez da arraza bat? Badirudi arrazan artean eta diferentzik badirela, arraza batzuk behi gehiago dituzte A2 emango dutena, beste batzuk gutxiago, baino ez da arrazaren diferentzia. A2 esnea proiektu hau aurrera atera ahal izateko, Sat Etxeberri etxaldeko instalazioak egokitu egin behar izan dituzte, ezin baitira nahasi mota bateko esnea eta bestea. Genomika teknika hauekin guk jakin dezakegu, behiek emango duen beta-kaseina mota bat edo bestea. Baina horren arabera ere, gero etxaldeetan, normalean behi egezteko igual makina bat bakarri dago, zisterna bat esnea mantentzeko presko, eta orduan egokitu beharra dago baita etxaldeko instalazio horiek sortzeko edo ekoizpeko esne mota hau. Kasu honetan egin dugu multzo bat 65-koa. Zergatik 65-koa, jezteko makina, robotak edo deitzen direnak, normalen behi kopuru horrentzako egokituta daude. Eta orduan egin dena da, robot bakarra multzo horrentzako jarri, baita tuberiak eta behar direnak, eta gero zisterna baita berezie edo bakarra multzo horrentzako. Nasten badira esneak galdu dugu propietate hori. Horrek inbertsioak dakarzki berekin, ez da? Bai, gabe. Kasu honetan, proiektuak eta eskatzen ditugunean laguntzak izaten dira eta gobernuko laguntzarekin egin dira aldaketa horiek, baina horrek badu
koste bat, eta claro, esnea galestigo saltzea lortzen bada, mereziko dupena, prezio berdinen saltzen bada, noski zerbait aldatu beharko da. Baina hori ja beste pauso bada, nola saldu esne hori eta ze preziotan saldu. Merkaturatzen moduak ez zeuden proiektu honen barruan aurreikusita, ez. Bai ordean nola ziurtatu esne bat abiesnea den ala ez. PCR-en bidezko metodo berria jarri dute martxan. Proiektuen zehar ere martxan jarri dugu, esne hau komertzializatuko balitz, metodo bat jarri dugu esnearen autentifikazioa egin ahal izateko. PCR bidezko metodo bat. Koronavirusa detektatzeko erabiltzen den PCR kuantitatiboa, metodo berdina erabiliz, lortu dugu metodo berri bat, esne hau autentifikatu ahal izateko eta abi esneak beta-kaseina mota abi bakarra daukala egiaztatzeko. Frauderik ez egoteko nolabait ziurtatu ahal izateko. Araudi bat oraindik ez dago jarrita produktu berria delako, baino ziurtatu dezakegu esne horrek proteina mota hori bakarra daukala. Zientzia, puntu-puntuan, Nupen podcasta. Aurrera begira badago lana. Galderak asko dira oraindik. Laktosarekin asko ikertu da eta asko aurreratu da, baina betakaseinekin horren beste ez. Evidentziak falta dira, evidentzia zientifikoak. Alde batetik, ezagutu hobekiago intolerantzia horiek nondik datozen. Estadistikarik ez dago. Intolerantzitaz hitz egiten denean esaten da, hirutati batek edo aurkezten dula intolerantzi mota bat edo beste, persona helduetan. Orduan, ezagunena esan duzuen bezala eta laktosari intolerantzia, baino jende asko ikusten du laktosari duela intolerantzia, baino atzetik ez dauka diagnostiko bat, kofin bat egina. Orduan, badirudi zenbait jende laktosari usten duela intolerantzia, beta-kaseina honi izan dezakela. Orduan, hau ere pixkanan joan beharko da garatzen, ze laktosarentzako badaude diagnostikoko proba nahiko erresak edo, baino beta-kaseina honentzako oraingoz ez. Horrexegatik, badaramazkite 3 urte saio kliniko hauek egin nahian. Zenbat ikerketa martxan jarri nahian. Saio kliniko bat egitea dute orain helburu. Horren inguruko ikerketa kliniko zehatza eta zabala bultzatu nahiko lukete. Guk lan egiten dugu abere ekoizpen arloan, eta batez ere guk erlazioa dugu baserritarrekin eta pixkat horrek bultzatu egiten gaitu baserritarrentzako alternatiba berriek bilatzea eta zentzu horretan eratu dugu proiektua. Gero bestaldetik badago intolerante direnentzako baita aurrerapena da. Horretan ari gara asma dugu ospitalekoekin, medikuekin harremanetan gaude baita proiektu bat aurkezteko ikusteko hobeki gorputzen esteetan ze gertatzen den esne mota honekin. Asko idatzita dago, baino nahiago dugu geok ikusi ze gertatzen den, konparazioa egin bi esne motaen artean ze diferentzi, ze sortzen duen intolerantzi hori. Ze gertatzen den esteen barruan intolerantzi horiek sortzeko pertsonetan. Ez dago ikertuta oraindik? Ikertuta badago zerbait, baita egie da hor atzean daudela batez ere multinazional bat, eta orduan interes komertzialak ere badaude tartean, eta gu lasaiago geldituko ginen egiten badugu horrelako ensaio bat, eta ikusten badugu benetan eragin handia dula esaten ari garen gauz guzti hauek. Herrialde batzuetan hasiak diraia da abi esnea merkaturatzen. Nafarroko Unibertsitate Publikoan zuhurrak dira. Beharrezkoa ikusten dute ikerketekin jarraitzea. Hala ere, etorkizunari begira, abi esnea baserritar batzuendako irtenbidea izan daitekela uste dute. Komerzializatu egiten da zenbait naziotan hasi dira. Non?
Hau hasi zen batez ere Zelanda Berrian, Australian, eta orain ja ikusten dugu Estatu Batuetan, Erresuma Batuan, multinazional bat ere badago atzetik, eta usten dugu hau aurrera joango dela. Justu orain sektorea nahiko triste dabil, badakigu, nola galestitu diren materi guztik, eta orduan igual ez gara momentu honenean iritsi hau lortzera, ez mota hau sortzea. Baina, pixkat egoera hobetzen denean, nik usten dut izango dula, alternatiba bezala esaten duguna, ez baserritar guztientzako, baina batzuentzako izan leike irtenbide egoki bat. Hala bedi, lehenengo pausua emana dute, abiesnea ekoizten badakite. Zientzia puntu-puntuan egosten saiatu gara, honeaino 14. atala. Izan ongi! Zientzia puntu-puntuan entzun duzu. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren podcasta. Gozatu zientziaz!